Edepuzzle oso aplikazioa proposa da bideotutorialak grabatzeko. Bideotutorial horietan, tartekatu ditugu galderak, Classroomera bidali, lan bat bezala, eta gero hor bertan jaso emaitzak. Edepuzzle jartzen badugu bilatzailean, eta sakatzen badugu lehenengo estekan, bere horrira abeatuko gara. Horria kargatzen denean, egingo dugu lehenengo gauza izango da logean. Login sakatzen badugu, esango diogu, I'm a teacher, hori, irakasle bat, eta hemen komeni da behar bada Googleekin logeatzea. Horrela gero, gure gelak, gure Classroom gelak egongo dira hor. Ziurtatu, erabiltzen ari zareten e-maila edo, Classroomen erabiltzen duzuena ere dela. Vale, sync with Google, Jose kontrolrekin egingo dut, eta orduan, eskatuko dit pasahitz bat, esango diot, eta onartu behar dugu, ezapareak. Aurrera egiten badugu, badago eginda, aukeratu behar dugu eskola, baina hori, behar bada, jarriko dugu gauden eskolan, baina normalean agertuko zaizkigu batzuk jartzen dugunean eta gure eskola baldin ez badago, hor bertan, orduan jarriko dut añadir. Eta hemen jarriko diogu zena eta zein hiritan dagoen. Hemen agertzen dira hiri batzuk, Barakaldoz da agertzen, baina bai agertzen da Barcelona, berdin da, jarriko diogu Barcelona eta pito. Gehituko dugu eskola, hartu behar dugu zein mailetan, baina hemen baita ere aukeratu dugu edo zein maila, berdin da, eta bagaudia sartuta. Orduan, hemen nahiko simplea da, hemen bai content barruan agertuko dira nik egin ditudan bideoak, berritzegune barruan bertan baita ere gauza berbera, eta jonda hasierako horria. Hemen baditugu ja bideo batzuk eginda, aprobetxatu aldugu baten bat, baina normalean guk egingo ditugu. Baldin bagoaz My Content barrura, hasiko gara bideo bat gehitzen. Nik aurretik, noski izan behar du bilatuta YouTubeen, adibidez edo nire ordenagailuan, bideo bat. Saiatuko gara edo egingo dugu froga bat YouTuberekin, YouTubera baldin bagoaz eta jartzen badugu adibidez bilatzailean ornodunak, hartuko dugu bideo bat, froga bat egiteko. Hartuko dugu laburra, adibidez orduan, hau hartuko dugu, eta kopiatuko dugu bere helbidea. Helbidea kopiatuko dugu, goian, gero, hemen edepuzzlen erabiltzeko. Orduan, add content sakatzen dudanean, lehenengo aukera da, kreate bideo. Bigarrena, upload bideo. Hori dira normalean, erabiliko ditugunak. Upload bideo sakatzen badugu, aukeratu beharko dugu ordenagailuan daukagun bideo bat, beti bezala esploradorea agertuko da eta bilatuko dugu, edo driven daukagun bideo bat. Baina, orain egingo duguna, izango da YouTubekoa hartu. Egingo dugu add content eta create bideo. Hemen aukeratu aldugu edepuzzlen horren artean, YouTubeko irudi batzuk ematen digu, edo adibide batzuk, baina egingo dugu Simore, eta hor bertan bilatuko dugu, edo itxatziko dugu, aurretik kopiatu dugun helbidea. Egingo dugu pegar, eta badaukagu bideo hori prest lan egiteko. Hau da editatzeko lehioa, eta ikusten dugunez ez dago gauza ondirik egiteko, bai moztu bideoa, moztu aldugu adibidez hasieran egin badugu zehozera raro, eta nahi ez duguna, zati honetan egin aldugu add cut, eta mugitzen bagara beste puntu batetara, baitare add cut, eta zati honetan bideo horiek moztuta geldituko dira. Zati hori orain moztuta egongo da. Egin behar dugun gauza bakarra da nahi dugun puntu batean, jarri add cut, eta joango gara bideoa mozten. Normalean hau egingo dugu beti hasiera eta amaieran. Batzuetan gelditzen dira tarteak
hori, hitz egiten dugunean, amaitzen da justu hitz egitearena, eta gelditzen da bada zati bat egin gabe, bale? Amaitzen dugunean, esaten diogu finish, eta bideo hori moztuta geldituko da. Ez dugu orain egingo. Bigarren aukera da voiceover, eta voiceover horretan, hemen blokeaturik dago YouTubetik, baina normalean bideo bat igotzen badugun gure kabuz egindakoa, tartekatu ahal ditugu hor bertan, nahi ditugun puntuetan baita ere, tartekatu ditugu gure agotxa, eta hor azalpen batzuk eman. Eta gero, hirugarren aukera da questions, bigarren tutorialan egingo dugu, asko ez luzatzeko, eta ikusiko dugu nola jarri ditugun era desberdinetako galderak. Bueno, multiple choice, eta open-ended question, normal bat, edo not bat, bakarrik iruzki bat egin bideoko momentu konkretu batean.